Beti daude retizentziak, zergatik ba, de repente zure ohikotasuna apurtzen duen bai, teoria bat, hausnarketa bat etortzen da, ez? Eta hasierako momentuan, ez? Ohitura da beti atzera egitea eta esatea, ni ondo nengoen bezala ez etorri ona ezer ikutzera. Baina, bueno, ustut, ez, pausu bat atzera eman eta begiratu horla pixka recelos, baina gero, bueno, gaiaren inguruan gehiago hitz egiten ari garela, gero eta emakume gehiago, ez, horren inguruan hitz egiten hasi direla. Mugarri bat da, kafe antzokian herrirak bilgune feministarekin antolatzen duen mai inguru bat. Mai inguru horretan lehen aldiz ikerlariak eta emakume preso hoiak biltzen dira eta lehen aldiz hitz egiten hasten gara emakumeez espetxean. Ez? Lehenago dena talde homogeneo bat zen eta errepende konturatzen gara ezetz. Emakumeak ere badaudela. Eta orduan, bizkanak ere konturatzen hasten gara gizonezko guztiek ere modu berean ez dutela bizitu izan, gizonezko homosexual ez hitz egin behar dugula ere bai, zaurgarritasuna apurtu diren gizonezko ez hitz egin behar dugula ere bai, ez? Bueno, horra hasten da, bizkanaka zerbait mugitzen. Eta hitzaldi horrek, emakumeak okatzen du erdigunean, ez lehen aldiz, baina bueno, lehen aldietariko bat da, eta gero, haien alabak, preso dituzten emakumeak, batez ere alabak, preso dituzten emakumeak hasten dira hitz egiten ere bai, haien bikoteak preso zituzten emakumeak hitz egiten hasten dira ere bai, eta kasualidadez emakume hauek ere atxilotuak izan ziren, sarekada antzeko berdin horietan, hasten dira beste figura batzuk ateratzen ere bai. Eta orduan, hasten gara konturatzen irudia ez dela inhomogeneoa, eta gatazkak beste jende bat ikutzen zuela. Orduan, uste dut, pixkanaka, ez, egiten duen zerbait dela. Sarek ateratzen du ere dosier bat, martxoak 8 azerako 25-aren inguruan emakume presoen kasuan, uste dut, geroz eta gehiago hitz egiten dugula gaiaz. Eta uste dut, hitz egite ondo dagoela, baina momentu batzutan ere bai deseroso sentitu behar dugula, ez, txarrera baizik eta uste dudalako deserosotasunak beti zalantzak planteatzen dituela eta zalantzak planteatu behar ditugu gauzak ba orain arte egin ditugun moduaren inguruan edo bueno, nola ulertu irakurri dugun gatazka politikoa, nola harremandu garen gure artean, bueno, uste dut horren inguruan ere hausnartzen hasi behar dugula eta bueno, bide bat egiten ari garela, agian ba batzutan ez da xamurra, lehen aldiz ateratzen zenan horren inguruan hitz egitera sumatzen duzu, ez? Hor bagian ez dela oso ongi ikusia, baina nik behintzat, nire kasu pertsonala da, gaiaren inguruan hitz egin dudanean, nire egoera beran egondako beste emakumeekin, beti, bueno, bakoitza gure bizipenak ditugula, eta baditugula konpartitzen ditugunak, eta agian konpartitzen ez ditugunak ere bai. Baina denok konpartitzen dugu gaiaren inguruan hitz egiten hasi horrela, eta guk ere bai egoera hori bizitu izan dugula. Hitzaldiak egin dituenan ere bai, jo, jendeak zalantzak planteatzen ditu, galderak eta izkizu, eta agian ez dira usartzen momentuan esatera, baina hitzaldi amaitzen denez, jo, ze beharrezkoa denez, honen inguruan hitz egiten hastea, eta uste dut baietz, eta orduan, bueno, pues nola bait, niretzako bazen, ez dakit militantzia modu bat, edo baina esatea, bueno, ba, nik bizitu izan nuena papelean espresatzen saiatuko naiz, helik eta modu txukunenean, eta gero, bueno, honek balio dezala eztabaida sustatzeko, eta oraindik ere, zene ez gaude iraganaz hitz egiten ari gara orainaz, eta tamalez etorkizunaz ere bai, haien bikotekideak, gertuko lagunak, senideak preso dituzten emakume asko egongo dira eta daude oraindik, eta haien egoera konkretuaz hitz egitea ezin bestekoa da. Parte hartze heterogeneoak lortu behar ditugula. Ezin dugula ulertu oraindik ere ba presoen kolektiboa, preso, osea, zerbait homogeneo bezala, oso anitza den kolektibo bat da, erpin asko dituena, eta gure kasuan edo hitz egiten ari garen kasuari dagokionean, emakume anitzak ere bai, erdigunean egon behar dutela ezinbestekoa da. Beraien testigantza eta bizipenik gabe, ez dugulako lortuko beste eszenatoki batera pasatzea, beraiek dituzten beharrizanak, sufrimenduak kontuan hartu gabe. Ezinbestekoa da. Soluzioak planteatu nahi baldin baditugu,
jakin behar dugu zer soluzionatu nahi dugun. Orduan ezin dugu norabide horretan kokatu emakumeak albo batera utzita. Eta ezin dugu astu emakumeak bai, barruan zein kanpoan, ez? Bizipen oso anitzak izan dituztela eta gatazkaren ondorioak ere pairatu dituztela. Orduan argi eta garbi parte hartzearena izango litzateke. Eta parte hartzean hitz horretaz ari garenan ere bai, ezin dugula espetxea ulertu soilik presoak kaltetzen dituen eremu bat bezala. Espetxea prestatuta dago, barruan dagoena zeinaren ingurune hurbila zigortzeko. Eta hori demostratua dago legeak, horretarako prestatuta daude. Zigor kolektibo bat, da ez da zigor individual bat, argi dago zigorra ezartzen zaiola barruan dagoen pertsonari, baina haren ingurune guztia izugarri kaltetuko duen sistema bat da espetxeren. Orduan, barruan dauden pertsonei ahotsa eman behar diogu, edo barruan egon diren pertsonei, baina kanpoan egon direnei ere bai batez ere ingurune hurbilenari, eta kasu horretan, ba batez ere emakumez osatutako kolektibo bat dela azpimarratu behar dugu. Itxarongelak emakumez beteta daude. Emakumez beteta zeuden 80. hamarkadan esaldi hau esan idatzi zuen liburu batean Teresa del Valleek egin zuen ikerketa antropologiko batean, eta Itxarongelak 2018an emakumez beteta egoten jarraitzen dute. Mirentxineko furgonetetan emakume pilo bat dago. Orduan, uste dut zergatik astu dugu kolektiboa hau, zergatik egin dugu ikusezin, ez? Ba, emakumez osatuta zegoelako batez ere, eta uste dut horri buelta bat eman behar diogula, eta bereiek ere bai erdigunean kokatu. Eta azken ideia izango litzateke pertsonala politikoa dela. Orduan, hausnarketa politiko sakon eta sesudoiek egiten ditugunean eta sistema zari garenean ezin dugu ahaztu pertsonen bizitzetan eragin izan duela. Ez? Orduan lanketa kolektibo eta individualak egin behar dira, ez? Kanpora begira eta barnera begira nola eragin digun ere bai, ez? Emozionalean eta hori nola irudikatu den politikoan, ez? Ustut aldebiko zerbait dela eta ezin dugula papel hutsez edo akordio hutsez hitz egin, pertsonen bizitzez hitz egiten ari gara, pertsonek sufritutako kaltez hitz egiten ari gara eta hori guzti ere bai lantzea ezinbestekoa da, ez? Orduan ba ikuspuntu psikosozial horiek ere bai edukitzea oso garrantzitsua dela uste dut eta adibidez, ez, ba niretzako Kolombiako bake prozesuak egiten duen zerbait interesgarria da ere bai ikuspuntu diferentzialak planteatzen dituela zeharkako lanketa egingo dutenak lortutako akordio guztietan. Eta hor daude indigenak, hor daude emakumeak, hor daude LGTB kolektiboak eta uste dut horretan ere ba urrats bat eman beharko genukela bizipenak ezberdinak direlako eta orduan, bueno, ba planteatzen ditugun soluzioak, planteatzen ditugun urratsak ezberdinak eta anitzak izan behar dutelako. Ikerlanean ateraziren kasu batzuk, ez, ze gertatzen zen emakumeak tarteko ez zeudenean, ez, presoen kasuan. Eta batez ere zen, beraien ekintza politikoa aitortzen ez zuten preso horien, ez, ba, senideak alboan ez zeudenean, hau da, ukatzen zutenean seme-alabak, kasu honetan, bueno, ez, ba, semeak egindakoa bikotekiderik ez zeukatenean, ze gertatzen zen. Desanparatuta geratzen ziren gizonezko preso hauek, ez, ikusten genuen, babes, hitz egiten ari ginen, babesare horiek kolektibizatzen zutela, presoak suposatzen zuen lana, ez, eta komien artean ez dut zen, bueno, beti meten dugu, ez, lana suposatzen, ba bai, paketeak antolatzea delako, dirua sartu behar zaiolako, bisitak antolatu behar zaizkiolako, karo, ez edukan ez bis familiarrik, ez bis intimorik, nork egingo zituen, bueno, pues hor, sortzen dira sare batzuk, bilatzen dira trikimailuak nolabait, ba bis intimoak inoiz galdu ez ditzan, bis familiarrak inoiz galdu ez ditzan, gutunak izan ditzan astero-astero, goxo usaintzen duen pakete bat jaso dezan, ez, sentitu ezan maitasun hori,
lan hori kolektibizatzen zen lagunen artean. Lagunen eta herriko bai, ezkerra bertzalearen edo babesarearen inguruan. Eta uste dut, adibide hau niretzako zen brutala, zalantzan jartzen zituelako ba, maitasun harreman erromantikoen kontu guztiak, esan ez, zaintzak, edonork egin aldizkio edonori. Ez duzu zergatik bere ama edo bere bikotekidea izan behar horretarako. Eta orduan, esaten un joe, zergatik bakarrik ematen da hau, preso hori, komilen hartan esango dut, abandonatua dagoenean, zen ez da egia. Ez egon abandonatua momentu baten ere ez, eta izugarrizko maitasuna sentitu altzuen, etengabean zergatik bazeukalako jende bat antolatua, bere ingurunean ezer faltatu ez zitzaion. Ta klaro, hor, nolabait lanak komilen artean, errezagoak ziren, banatuak zirelako, bale, bani arduratuko naiz bisiteta, zu arduratuko zara paketeaz, eta gure artean itzingo dugu, WhatsApp talde bat daukagu gure artean komunikatzeko, presoaren inguruan berriak emateko, ostia, ze polita den hori, eta zergatik ez gara kapazak hori egiteko bikotekidea ere, eta gurasoak dituen ama, aita eta senidekin batera. Zergatik ez dugu sortzen WhatsApp talde bat, zergatik ez diogu esaten bikotekidea dirizu, lasai, ikasketez ni arduratuko naiz, edo zu tranquil, guazen pakete alkarrekin egitera, edo, bueno, ozen, bueno, igual justo pakete ez da dibide errexena, ez, ba, arropa eta guztia dagolako tarteko, baina nik antolatuko ditut bizitak, zu tranquil. Ez, hori ez gara kapazak izan egiteko, eta uste dut hor politizatzea lan hauek, erdigunan kokatzea lan hauek, eta esatea, lan hauek gabe, presoek, ezingo zituzten, dituzten kondeneak modu ahal izan duten moduan bizi, ez? Babes emozional, maitasun babes, hau guztiairik gabe, kondena, amaigabe eta guztiz injustoa diren hauek, ezingo ziren aurrera eraman. Edo espetxearen egunerokotasuna ezingo zen aurrera eraman. Orduan, politizatu dezagun hori, ez? Preso politikoek, haien langintza politikoarekin jarraitze ez da nahi dugun kontuetako bat? Bueno, pues, ardura politikoa har dezagun horren baitan, eta hitz egin dezagun bere inguruneko senide lagun ingurune guztiarekin erabakitzeko nola egin nahi dugun, eta hori ez dugu egin, ez? Orduan, bueno, ba uste dut, egia da aldebiko zerbait izan behar duela, ez? Senideak, gertuko jendea prest egon behar du horretarako, baina segurazki eman alko ziren kasu asko, non ez den eman, ez delako planteatu ere horretarako aukera. Eta niretzako izango zen, jo, ba, benetan iraultzailea den zerbait planteatzea. Planteatzen ari garelako zaintza kolektibizatzen dugula, planteatzen ari garelako zaintza guztien ardura dela, guztiek merezi eta behar dugun zerbait dela, eta guztiek eskubidea daukagula eman nahi dugun edo ez erabakitzere bai. Orduan, hori eskatzen baldin badiogu jendarteari, zergatik ez dugu praktikan jartzen honetan.